egin dezagun otoioz. Entzun jauna bihotzonez, gure eskariak, eta sendotu hilen aldetik piztua den zure semeagan den fedea. Jose Mari gure semea piztuko den itxaropena ere, gugan sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren egunetik. Egun hartan, jaiotordua emango die jaun ahal guzti gertudunak, mendi honetan herri guztiei. Mendi honetan kenduko du herri guztien gainean edatuta dagoen estankia. Nazio guztiak estaltzen dituen oihala. Betiko ondatuko du heriotza. Xukatuko ditu jainko jaunak arpegi guztietako negar markoak, eta lur osotik aldenduko du bere herriaren lotsakizuna. Jaunak hitz egin baitu. Eta egun hartan esango da, ara gure jainkoa, itxaro genuen salbatuko ginduela. Jauna da, harengan genuen itxaropena, poztu gaitezen eta alaitu, salbatu gaituelako. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen ingurutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien juduei, egiaz diozuet, nere hitza entzun eta bidali nauenarengan sinisten duenak betiko bizia du. Ez da kondenatua izango, heriotzatik bizira igaroko baita dagoeneko. Egiaz diozuet, badator ordua, hobeto esan, iritsia da, hildakoek jainkoaren semearen ahotsa entzungo dutena, eta entzuten dutenak biziko dira. Aitak bizia bere baitan duen bezala, semeari ere bizia bere baitan izatea eman dio. Gainera, epaitzeko ahalmena eman dio, gizonaren semea delako. Ez harritu esaten dizuedanaz, badator eta ordua hildako guztiek haren ahotsa entzungo dutena, eta hilobietatik aterako direna. Ongia egin zuenak betiko bizirako piztuko dira, gaizkia egin zutenak aldiz kondenatuak izateko. Jaunak esana. Bizia, jainkoak emandako oparia dugu. Eta hala ulertu behar dugu beti. Jainkoak egin digun opari handi bat, izugarri balio duena. Eta saiatu beharra daukaguna, berak nahi duen bezala aprobetxatzen. Jainkoak nahi du saia gaitezela zoriontsu izaten. Baina ez bakarrik gugan pensatuz, baizik eta gure ingurukoengan pensatuz ere. Familikoak, herrikoak eta munduko guztiak senide bezala sentituz. Hau da, elkar maitatuz, elkar lagunduz. Hoixera, jangoikoak erakutsi digun bezala,
bizitza behar bezala aprobetxatzea. Ez digu eskatzen Jesusek gauza harrigarriak, izugarriak, ikusgarriak egin ditzagula, baizik eta gure eguneroko lanetan, gure eguneroko bizipenetan saia gaitezela maitatzen, saia gaitezela maitasunez jokatzen eta elkarri laguntzen, giro ona sortzen. Hoixe da Jesusek erakutsi diguna eta saiatu beharra daukagu berak erakutsi digun bide horretatik bizitzen. Hori baita, azken finean pentsatu behar dugu Jesusek nahi duela ongi bizi gaitezela, bai mundu honetan, jakinda mundu honetan bakarra denbora baterako gaudela. Ez gaudela betiko. Horregatik bizia hori aprobetxatu, baina jakinik ere biziaren ondoren, bizi honen ondoren badagoela beste bizi bat. Jangoiko onak, egin gaituen jangoiko onak eman nahi digula erabateko zoriontasuna. Gaurkoan, Jose Mari despeditzera hementxe elkartu gera. San Isidro egunez joan zaigu. San Isidro gure nekazarien, baserritarren zaindaria. Eta gure santuak, esan genezake, zaindari izateaz gain, hau da, haien laguntza, bitartekaritza, babesa eskatzeaz gain, guretzako ere eredu izaten dira nolabait. Santuek egiten zutena, ez du esan nahi dena imitatu behar digunik, baina bai eredu bezala hartu behar ditugula, haien jokaera importanteenak behintzat. San Isidro batez ere lana, familia eta fedea eduki zituen lehenengo tokian. Esaten dezake, bere bizitzan ez zuen gauza izugarri edo harrigarririk egin. Batez ere, bere nekazari lana, bere familia eta fede sakon-sakoneko pertsona izan duzan Isidro. Jose Marik ere, ejemplu hori hartu izan du bere bizitzan. Lana, familia eta fedea. Gizon, fede sakoneko gizon izan du da Jose Marik. Gure parrokian, hemengo eginkizunetan, gure erromerietan, beti parte hartzen zuena. Sekulan faltatu gabe. Ez uste, behin ere tokatu zaidanik, orain arte, Santa Cruzera igotzea bera gabe. Beti hortxe etortzen zen, bere guardasoa hartuta, bazpa ere, eta hantxe errezatu zu beste askotan ere, tokatu izan du beran Santa Cruzen egin maite zuen ermiten. Gaur hementxe elkartu bera, azken agurra egiteko berari. Baina itxaropenez betetako azken agurra. Eskatuz jangoiko nari, Jose Mariri, bere mundu honetan egin dituen lan guztien atsedena eman dezaioa. Betiko saria eman dezaioa, zoriontasuna senti dezala. Eta handik goiko zeru hartatik, jangoikoak guretzako prestatua dauken zeru hartatik, gure alde ere egin dezala.
Kangoikoak dirutza, zuk ez mundu partekatuak errugio jauna. Kangoikoak dirutza, zuk ez mundu partekatuak errugio jauna. Kangoikoak dirutza, zuk ez mundu partekatuak. Hona hemen kangoikoak dirutza, munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jartaren egituak. familiaren izenean,
eskerrik asko gaur honen etorrezera guztioi. Batez ere, familiari desantero eta laguntzeagatik, Jose Mari, gure sendiari azken agurra egitera etortzeagatik, eta bere arioren alde erregutzeagatik. Ohitura den bezala, datorren igandera ere hamaiketako bezetan, bereziki gogoan hartuko dugu Jose Mari gure sendirea. Eta orain, proposatu delarik aurretik, azken erresponsoa egin dezan. Egizu jauna, Jose Mari zure zerbitzaria sarratiak argi eta pakeren bizibegura. Beroren alde, ospatu baidegu bazko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin,